Etenik ez duen ibilbidea, egunez egun osatzen dena, erronkei aurre eginaz, indarrak batuz, konpromesuz, etorkizuna irudikatuz. Hala hasi zen Goiekiren ibilbidea duela 25 urte baino lehenago. Laurogeigarrengo hamarkadan, Goierrik jasan zuen krisialdi ekonomikoa guztiz larria izan zen. Goierrik sekula ezagutu gabeko egoera bat bizi izan zuen, 3.000 lanpostu baino gehiago galdu ziren eta langabezia tasa 125 artekoa zen. Krisialdi larri horri erantzi zitzaion Goierriko lanbide eskolaren barne krisialdia. Idea etorri zen Goierriko udalak parte hartzea fundazio batean eskola hori zuzentzeko. 1986 urtean Goierriko Herrien Ekintza Fundazioa sortu zuten Goierriko udalerri guztiek eta enpresek. Bailarako enpresa guztiak banaka bisitatzen hasi ginen, ez? Eta gehien bat enpresa txikiak. Diagnostiko txiki bat ateratzen genuen eta gero laguntzen saiatzeko asmoz. 1992 urtean eskualdeko plan estrategikoa eratu zen. Giro horretan eta hezkuntza bideratu zanen ikusi zan plan estrategiko horren ondorioz beste agentzi bat, beste elkarte bat sortzea, desarrollo sozioekonomiko orokorra komarkan zabaltzeko. Goieki 18 udal elkartuta eta beraien konpromesutik bailararen garapenaren zerbitzura eta Goierriko etorkizuna eraikitzeko sortutako tresna bat da. Udalen konpromisoa ezinbestekoa da, ez da ordea nahikoa, eta hor bi ezaugarri azpimarratuko nituzke. Batetik, erakunde publiko eta bailararekin konprometitutako eragile pribatu eta enpresetako pertsonen arteko elkarlana, eguneroko lan eredu izatea, eta bestetik kalitatezko enplegua eta aberastasuna sortzen duen jarduera ekonomikoa babestea, laguntzea, bultzatzea eta hori lehenestea. Lantalde txiki eta dinamikoa gara, oso orekatua, 6 langile finko betidanik eta gero 7-8 langile kontratatzen dianak programa edo proiektu desberdinen arabera. Langile guztiak erabat konprometituta gaude eskualdearen garapenarekin eta beti etorkizunera begira. Plan estrategikoak markatzen dituen helburuak aurrera eramanez. Industriaren aldeko apustu nagusia nabarmentzen bada ere, hainbat arlotan egituratzen da Goieki. Ingurumen eta gizarte arloak ere etengabe jorratzen dira proiektu desberdinen bidez. Urte asko pasa ondoren enpresai laguntzen, 2008 urtean konturatu ginen, banaka funtzionatzea horrek ez zaukala etorkizunik, eta orduan denon artean erabaki genduen elkarlanean hastea. Lehiakortasun diagnostikoa garatu genuen, non pyme eta traktoren arteko ezberdintasunak oztopo izan beharrean indargune bat bihurtzea zen helburu. Hortikan atera genduen lehenengo pymen foroa, eta horren ondoren traktorei deitu eta traktorekin lehenengo foroa antolatu genduen. Eta horra ziginen pixka bat, non pyme eta traktoren arteko lankidetza sarea dinamizatzen, eta perretxiku bat bezala, beti gora eta sendo. Goierriko industria babestea, bultzatzea eta dinamizatzea izan da, eta da, Goiekiko industria arloaren egiteko nagusia, lehiakortasuna ipar hartuta. Gauza asko ikasi ditugula iruditzen zait, ez? Alde batetik, elkar ezagutzen, elkar baloratzen, elkar komplementatzen. Esango nuke baita ere goierritasun nortasuna ateratzen, eta azken finean familia handi bat izaten, eta geuren ametsa egi bihurtzen, ez? Eta hau da Goierri bale.
Goiekiko enpresa ekimen berrientzako zerbitzua 1985 urtean sortu zen, negozio ideia bat duten ekintzaileei haien enpresa proiektua gauzatzen laguntzeko. Goiekitik eskaintzen ditugun zerbitzuen artean, alde batetik negozio ideiatik abiatuta enpresa martxa jarri bitarteko prozesu guztian zehar, laguntza eta aholkularitza ematea da. Horretarako, bideragarritasun plan batean oinarritzen gara. Bestalde, Goiekik eskaintzen duen kokapena egongo litzeke. Eta azkenik, enpresa ekimen berrien lehiaketa egongo litzeke. Helburua, ekintzailearen ideia sustatzea eta urteko enpresa ekimen honena saritzea izanik. Duela 25 urte eman zitzaion hasi da Goierriko industria turistikoari, dibertsifikazio ekonomiko dako baitan turismoa bultzatzea adostu zen, eta horren ondorioz 2000 urten Goitur sortzen da. Goierriko turismo agentzia, ekimen publiko eta pribatu zertzen dituena, 80 enpresa tarteko. Goierriren eskaintza turistikoa 3 zutabe nagusitan oinarritzen da. Gastronomia, natura eta kultura. Gaur egun Goiturren 3 lanildo nagusinak, lehiakortasuna, produktu turistikoen sorrera eta promozioa eta komertzializazioa lirateke. 2015 urtean Europar Komisioak sari baten bidez Europako destino jasangarri bezala aitortu zuen Goierri. 25 urte hauetan, Goierrik erakutsi du eragile ezberdinen arteko elkarlanak fruituak ematen dituela. Hau da gure bidea, ekin eta egin.